ariketa honetan agertuko diren ekuazioak danak dira osotuta, hau da, gai guztiekin. Beraz, derrigor formula aplikatu bere izango du. Lehenengoarekin A izango da bat, B izango da lau, eta C minus hogeita bat. Orduan, minus B da minus lau, plus minus, erro, B karratu lau berbi, ken lau bider bat, bider C minus hogeita bat, zati B bider bat. Hau da, minus lau, plus minus, erro, lau berbi, amasei, minus lau, bider bat, bider minus hogeita bat, da gehi laro geta lau. Erro barruan geratzen da eun, horren, ekiza izango da. Minus lau, plus minus, erro eun denez plus parkatu. Amar, zati bi, minus lau gehi amar, 6 zati bi, iru. Eta bestea, minus lau, ken amar, zati bi, minus azpi. Beren kasuan. X kuadro, gehi behatzi x, gehi hogei, berdin 0. A bat, B behatzi, eta C hogei. Orduan, formula. X berdin, minus B, minus behatzi, plus minus, erro. B berbi, behatzi berbi. Ken lau bidera, bider C, zati bi bidera. Hau da, minus bederatzi, plus minus, erro. Behatzi berbi, laro eta bat. Ken lau bidero gehi, laro gehi, zati bi. Orduan, berdin, minus bederatzi, plus minus bat, zati bi. Orduan, minus bederatzi gehi bat, zati bi, hau da, minus hortzi, zati bi, minus lau, edo, minus bederatzi ken bat, zati bi, hau da, minus amar, zati bi, minus bost. C. C da, behatzi x kuadro, ken amabi x, gehi lau, berdin 0. Bueno, A, bederatzi, B, minus amabi, eta C lau. Beraz, x-a, izango da, minus B, minus minus amabi, plus minus, erro. B berbi, minus amabi berbi. Ken lau, bider bederatzi, bider lau. Zati, bi bider bederatzi. Orduan, minus minus amabi, da amabi. Plus minus. Amabi berbi, egun da berrogeta lau. Ken, lau bider bederatzi, hogeta masei, bider egun da berrogeta lau bebai. Zati, amazortzi. Hau da, erro barruan 0 geratzen denez, eta amabi amazortziren geratzen da, eta zati 6 simplifikatuz, bi eren. Soluzio bakarra, hau da, soluzio bikoitza. Vale. D. Da x kuadro, gehi x, gehi iru, berdin 0. A bat, B bat, C iru. Beraz, x berdin, minus B, minus bat, plus minus. B berbi, ken lau, bider A, bider C, zati, bi bidera. Hau da, minus bat, plus minus, erro, bat ken amabi, minus amaika, zati bi. Erro barruan zenbaki negatibo bat agertzen denez, balio hori ez da izango erreala. Beraz, izango dugu ekuazio horrek ez duela soluzio errealik. Vale? E. E da lau x kuadro, gehi hogeta sortzi x, gehi berrogeta bederatzi. Berdin. Bueno, berdin 0 parkatu.
formula aplikatu behar dugu. Vale? Gertalike, baten batek pentsatia. Hombre, hauze biderkaura berezi baten itxura dauko. Bai? Hau da, 2xaren karratua, hau 7aren karratua, eta bai da, 2 aldiz 2x bider 7. Beraz, posible izango zen ipintzea 2x gehi 7 berbi berdin 0? Bai. Eta hori ipintzen badugu, izango zen 2x gehi 7 berdin 0, hau da, 2x berdin minus 7, x berdin minus 7 bire. Izango zen soluzio bakarra. Bikoitza be bai? Ja, bakarra. Zer gertatu ba? Ziur, ez ari da fijatuko horretaz. Vale? Orduan, engo dut, formularen bitartez. Hau danak endukot. Orduan, formulare aplikatzen badugu, da, minus b, plus minus, hogeita sortzi berbi, ken lau, bider berrogeta bederatzi, zati, bi bider lau. Berdin. Hogeita sortzi berbi, emoten dau, minus hogeita sortzi plus minus erro, zazpireun da larogeta bat, larogeta lau parkatu. Eta lau bider lau, zazpireun da larogeta lau. Zati sortzi, eta orduan, erro barruan 0 geratzen denez, da minus hogeita sortzi sortziren. Hau da, zati lau eginez, minus zazpi laurden. Zazpi biren parkatu. Vale? Justu lehenko emaitza bardina. Eta soluzio bakarra jartzen danean, esaten dugu soluzio bikoitza dela. Vale? F-ekin jarraituz, x karratu, ken 2x gehiru berdin 0, formula aplikatzerakoan, x berdin minus b plus minus b berbi, ken lau bider bat bider c iru, zati bi bider bat. Da, lau plus minus erro, lau ken amabi, zati bi, erro barruan zenbaki negatibo bat geratzen denez, ez du soluzio errealik. G. Da, lau x kuadro, keno gehi x, gehi hogeta bost, berdin 0. Hau, usteot, eren nantzekoa da. Bidekadura berezia dala konturatzen bazara, handuzu egin, bidekadura berezia ipiniz, eta gero berdin 0 eginez, parentesi barruan dagoena, edo formularekin. Vale? Gaudenez praktikatzen formularena, formularekin egingo dugu. X izango da minus b plus minus erro b berbi ken lau ac zati bi bidera. Ezen da, hogei plus minus erro, hogei berbi eta laureun, eta lau bider egota bost, ken laureun bebai. Beraz, erro 0 geratzen denez, geratzen da hogei sortziren. Hau da, bost erdi. Soluzio bakarra eta soluzio bikoitza. Eta amaitzeko h minus 2x kuadro gehi 3x gehi bi berdin 0. X a berdin minus b minus iru plus minus b karratu iru berbi ken lau bider a bider c zati bi bider. Hau da, minus iru plus minus erro behatzi minus lau bider minus bi sortzi bider bi
amasei. Zati, minus lau. Minus iru, plus minus, behatzi gehi amasei, hogeta sortzi, errogeta sortzi, madre mia. Hogeta bost, errogeta bost, bost. Zati minus lau. Orduan, eko dugu, minus iru gehi bost, zati minus lau, hau da, bi zati minus lau, minus bat biren, eta minus iruken bost, zati minus lau, hau da, minus sortzi zati minus lau, bi. Vale? Ederra zenbakiak,